Bai, joan den astean ere deika ibili ginen, aizue, torturapeko deklarazioak frogatzat hartzen dituen auzitegiren batekin, ikerketa judizialen batekin, mesedez? Ay, no, es que entonces se han confundido de la conexión. Barkatu, baina torturapeko deklarazioak aintzat hartzen dituen prozedura batek ez luke zertarako balio behar, ez da? Itxaroten segiko dugu. Eskerrik asko, ondo izan. Torturaren auzia aktualitate, joan den astean Iratxe Sortzabalen auzia. Duela hamarkada batzuk gertatu zenak ordea, auzi biderik izan ere ez du izan. Eta Jose Arregiren kasua gogoan ekarri dute beste behin ere zizukilen bere jaioterrian bertan. Gaur, egiari zor herritar egitasmoaren ordezkaritza Hamaika Telebistan izan da, eta urteak pasata ere oraindik ere ikertzeke, aitortzeke dauden, erreparatzeke dauden auzi, kasu, herritarren bizipenak, sufrikarioa ikertzeko garaia baute da. Balio izan baitu Euskal independentismoaren aurka. Euskal Elkarte Autonomoak badu legedi bat 2016an edo osatzen hasi zirena, eta non, behintzet, hainbeste urte eta gero, onartzen den tortura gertaturan zerbait izan dela. Hau da, tortura era sistematikoan eta estatu estrategia batik jarraitzen ziona eta impunitate oso egin dena, hori egia dela hori gertatu dela, zeren urte askotan ukazio bat izan da. Baina badaude beste bide batzuk oraindik urratzeko daudenak eta oso zaila direnak, zeren berzio ofiziala izan da ukazioa, ez da, urte askotan. Eta beste bide judizial batzuk ikusteko beste zenbat batetiken zenbat arduradun dauden, zenbat erantzule dauden, horiei justizia aurrera eramateko ez daude bidek oraindik. Aizue, aktualitate kontuei helduko diegu, eta alaxe saiatzen gara egunero egiten, badakizu Hamaika Telebista Araban barrena badabilela, eta baote dakizue, ziurrezetz zertan dabiltzan Amurrioko gazteak gu bai, eta badakarkigu gainera zuek ere jakin dezazuen Arabako bizitza honezkero geurera ekarri nahi dugulako, eta egunero gainera. Aurrera Amurrio! Badakigu antzinean joaten zirela milira eta orduan egiten zurten agur moduan festa bat. Eta gaur egun tradizio bat bilakatu da eta orduan 18ak ospatzeko egiten dira. Hasiera batean egiten zuten mutilak, baina gaur egun baita ere neskak ospatzen ditugu kintoak. Eta azken finean hartzen dugu poz handiz eta alden neurrian gaur egun, azken finean 18ak ospatzeko eta baita zure adineko
lagunekin, adineko pertsonekin egoteko une bakarra izango da zure bizitzan. Azaroan edo, uste dut azaroan lehenengo bilerak eduki genituela, eta gero udaletzera joan ginen, eta entzaioak hasi genituen, porque Marcos, esango dugu, Marcos eskerrik asko entzaiatzagatik, lagundu egiten digu entzaio guztietan, eta berak erakasten digu abestia, eta... Lauko festa beti egiten da lau egunean, Santageda bespera delako. Baina gero, gaurko eguna, 11, urte bakoitzak hautatzen du zer egunetan nahi duen. Eta gu gaur joan gara poligono guztietatik abesten, gero ikastetxe guztietara, eskualdeko ikastetxe guztietara, gero denok elkarrekin egon gara institutuan, eta orain abestuko dugu hemen guk enparantzan, eta gero daukagu... Gauean elektrotzaranga, romeria prestatu dugu. Eta, porque ez digute gehiago. Enbidizan ematen dute Amurrioko gazteek eta ohiturari eutxiaz euskaraz gainera kalean kantari. Eta aipatu duten bezalaxe poligonoetan barrera, industrialdean barrena ere kantari ibili dira izan ere, zeinen garrantzitsua eskualdeen biziraupenerako enplegua, kalitatezko enplegua eta nola ez garapena. Baizue, gauzak ez daude ondo toki guztietan eta Petronorren kasu ez da, langileak honezkero kalera ateratzeko asmotan dira. Besteak beste, azpi kontratatutako zerbitzu askoren lan baldintzen kalitatea oso eskasa delako eta gauzare okerrera dikoa. Mugikortasun egutegiak besteak beste otsailaren 24ko, martxoaren 3ko, martxoaren 10erako eta martxoaren 11erako greba egunak jasotzen ditugu. Defendatzen ditugun helburuak argiak dira. Akordio binkulatzailea kontrata guztiontzat. Enplegua suntsituko ez dela bermatzeko. Subrogazioa lan baldintzak mantenduz, beti ere gutxieneko baldintza gisa kontrata bakoitzaren erreferentziako hitzarmen sektoriala izanik. Zentroan langileen laneko segurtasuna eta osasuna kokatuko dituen akordio bat lortu behar dugu, baita aukera berdintasuna bermatu ere. Balaxe kontuak. Orain berriz Bergaraldera goaz. Izan ere, joan den astean aurreratu genizuen, Monzon Ganuza saria aurten Bergaran bertan geratuko zela, Jose Luis Elkoro eta bere bikote kidea ere saritu nahi izan dituzelako urte guztiotan egindako lanagatik. Gogoan dituzue, Bergaran bere garaian elkartutako alkateak askok akaso ez dituzue ezagutuko, sartu Googleen eta hasi horre kotiriatzen, gauza garrantzitsua delako, duela hamarkada batzuk, Euskal politikagintzan mugarri izan zen mugimendua aurrera eraman zutenak. Horren ondotik baina, Elkorok berak eta familiak espetxea eta urte luzetako kondenak pairatu behar izan ditu, besteak beste, 1888 makro auziaren baitan. Edo nolare, saria jasotzeko garaia ere heldu da. Bergaldera jo dugu gainera, izan ere, jakin nahi dugu, kalean ere bergarakuek zer dioten, Jose Luis Elkoro eta bere inguruko familia, lagun eta hainbatek urte guztietan egindako lanari dagokionen. Aste honetan ezagutarazi dira bigarren Monzon Ganuzaren sarituak. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten bergarar zein bergaraz gendiko herritarra komentza du helburu sariak. Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren baloreak, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Utopikoa egiten dioten munduari
Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak? Politikan asko sartuta zegoen eta asko intzeman Euskal Herriatik eta euskeriatik eta baganatik. Zien jakintzu pertsona batzuk, baina herriendik oso hurbil, beti laguntzeko. Lesforo bera ekintzailea izan zen, eta bera, desente eukizitzuan bere bizitzan, baina, bai Euskaldun peto-petua gaina. Eta nik uste dut Euskal Herrixaren alde asko indiakua, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastoik jasoko dute, Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredua utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastoik jasoko dutela jakitean. Gauza saritu egiaz ez da, personak lan egin dutenien herriaren alde eta normala da, rekonozimentu bat eukitzea ez da. Ni bereiekin honitzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi da bai, merezi da bai. Eta Jose Luis, alkata bezala, txapo, Arai baten bebai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azken eta ikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkai odana dalako gai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontua da, gero antzulan hori gizon, talarra, industria da asko bultza usaban, Jose Luis pertsona handisa lagun daukat eta pertsona handisa. Eta Mari Carmen bai, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastoik. Martxoaren 10ean izango da hori beraz Bergaran. Lehenago baina, goazen Lapurdi aldera, izan ere udalbiltzak geuretik sortuak egitasmoaren aurkezpena egin du. Ez iragarpena, honezkero, azken urte honetan Euskal Herriko geografiako udalerri hainbatetan Euskal sortzaileek garatutako lanen aurkezpena. Eta Maika Telebistak guzti horren berri badauka, hilabete guzti hauetan geuretik sortuak ekimenaren parte izan garelako. Beraz, honezkero, aurkezpenak egin da, laster, bigarren urratsa dator. Zein da? Geuretik sortuak, geuretik eta inguruko udalerrietara Euskal sorkuntzaren edapen horretan urratsa gehiago ematea. Zuek zarete Euskaren herria eraikitzeko ezinbestekoak ditugun harridunak. Eta denon artean lortu dugu benetan proiektu zeresberdinak, bizitza bezala, guretik sortuak ekoa. Eta era berezi batean lotu gaituen sare berezi. Horrelakoak nahi gatuzte, beldurtia eta berdina, laino azpiko, bino gu ez da gaiena, ezta? Baina galdetuko duzue, bai, ados, aurkeztu dute eta orain zer, baina geuretik sortuak zer den ez duzuela behar bezala ulertu? Korotxo berriak azalduko digu. Bera da, geuretik sortuak egitasmoaren sortzaile, sustatzaile, eta arduraduna. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita, eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrak egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak.
eta parte hartzen duten beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Artista horietako bakoitzari proiektu hau babesten duten udalerrietako bat esleitu zitzaion, herri horietan egonaldiak egin zitzaten. 3 astez bertan izan dira herriaren historia jasotzen, bertakoekin hitz egiten eta ingurumarietan ibiltzen. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, herrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da, edo hasita dago jadanik, hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da. Bai, Kojo? Bai, musika zuzenean azken elkarrezketa interesante daula, horri tarte bat eskaintzeko. Bai, lasai. Bai, 11.eu zen, musika zuzenean atalean, elkarrezketa osorik ikusteko aukera, musika zuzenean saioa osorik ere bai, YouTube eta bar. Kito, nire kontu, gero arte. Bueno, Kojo jaunaren eskarari erantzunez, musika zuzenean super musika saioa, 11 telebistako arrakastatxoenetarikoa, aste honetako elkarrezketa, etxeko batekin gainera, Iker Aginaga, lotura taldeko kidea, taldekide guztiekin batera, nahi izan ezkero, elkarrezketa oso ikusteko aukera baduzu musika zuzenean atalean eta sare sozialetan, baina guk laburpentxo bat badakargu, gure hauen garo albistegietan ere, alako kontuak aktualitate ere badirelako. Loturak ez du ezer inventauko, baina behintzat dituen hildoak argi eukita gauzak hobetu daitezkela. Eta hau da, ez da gauza berriak egitea, baizik eta egin dauzen gauzak hobetu eta buelta bat eman, eta gurean oso garrantzitsua izan den esena bati, nabait, ez dut esango prestigioa emango diogunik, baina behintzat bai aintzatespen bat, eta atzetik etorri diren horiek ere merezi dutelako esena hori mantentzea. Bakarrik errespetuagatik bada ere mantentzea, gure gusto pertsonalengatik ere mantentzea, eta bidea oraindik baduela egiteke, hori da mezua eta hori da nik uste guztiok uste duguna. Askoren ustez metala eta roka hiltzen ari dela, eta askotan entzun dugu diskurtso hori, baina 26 urteko gazte asko gaude, eta 50 urteko gazte asko daude ere, metala egiteko gogoak dituztenak. Eta nik uste dut hori dela metalak duena. Oraindik ere, badagoela jende prest, pila bat ordu entzaiatzeko, pila diru gastateko lokaletan, instrumentuetan eta ez ordenagailutan, eta hori bada. Eta bada berritasun bat gure mundu hontan. Jendeak olako ampli erraiodoiak erosten jarraitza eta soinu horiek bilatzea nik ere. Nire ibilbide guztian esango nuke beti letra nahiko ilunak bota ditu dela, baina beti argiari ez dakit, sirrikitu bat utzi diodan. Eta beti planteamendua beti da zenbait gauza ez daude ondo, baina egiteko gai gara. Eta azkenean kontziente izan behar gara, arazo bat dauenean konponbide bat ere egon beharko lukela, eta konponbide horrek eskatzen duela konpromiso bat, eta konpromiso hori hartu beharko genukela, gizarte moduan, individuo moduan, zure buruarekin, zure bikotearekin, zure lagunarekin, edo zure gurasoekin edo norekin. Azkenean bide horiek konpartitzea da, ez bakarrik arazoak eta planteamenduak, baizik eta gero zer egin arazo horiekin. Berriz, berriz,
Hori beraz, lotura taldea eta metal doinu pisutsu hauen aitzakian guazen ba, bideoklip bat ikustera, Iker Aginaga gaurretzara kejatuko, Barrura lotura, zuekin. Kaixo lagunok, Iker Aginaga naz, lotura taldeko abeslaria eta gure lehen diskoko zaunka kantua aurkeztu nahi dizuet, jarraian bideoklipa ikusiko zue. Eta bai hori, bai euskal musika talde hainbat eta hainbaten musika, bizi musika saioan gozatu dezakezue Amaika Telebistan. Eskerrik asko. Balaxe, pena handiz, baina gaurko albistegiari amaiera emateko ordu ere heldu da, eta tenore honetan, aizue, sorkuntza eta ikusieta gizonezkoak normalki oso ezagun egiten zaizkigula, gaurko albistegiari ez dugu bukara eman nahi, emakume sortzaile ere tarte egin gabe, beraz, gaur-gaurkoz adio esateko trenbidetik bagoaz, eta beste, Eneritz Furiaken eskutik kolaborazio izan bada ere, bera hotxa ez tegulako ahaztuko, horixe gaurkoz bihar gehiago badakizue, hemen egunero gabiltzala, froga fasea gainditu nahian, kolpez kolpe, eskerrik asko, bihar arte, jo.
Euskal